Kaixo ikusleo, beste behin ere Euskal Ziti saioa hemen da. Gaurkoan ere sorpresaz beteri gatoz, bi gonbidatu paregabe izango baititugu gurean. Honezkero zain egonen dira, beraz, goazen gonbidatuak ezagutzera. Gaurko gure gonbidatuak prest ditugu, hemen, zintzo-zintzo zaudete, nire zain. Ea, bueno, zurekin hasiko gara, aurkeztu zaitez, zure solaskidearen aurrean, eta baita ere etxeko ikusleek zu ezagutzeko, kontatu diazu. Bueno, ni Ana naiz, eta Iruñan bizi naiz, beraz Gipuzkoa naiz, baina urte asko dara matemen, eta guztiz nafartartua, ja. Lanbidez, bueno, ofizioz, liburu saltzailea, eta afizioz, liburu idazlea. Orduan hor beti biltzen naiz liburuen artean. Saltzen, irakurtzen, egiten, hori da nire eguneko zatirik handiena okupatzen duna edo eta bestela zatirik gehiago kontatu. Bueno, ikusiko dugu. Hori da. Liburuak idazten dituzula esan diazu, euskaraz idazten dituzula. Euskaraz, gaztelaniaz ere bai. Gaztelaniaz ere bai, bi hizkuntzetan. Baina narrazioak gehiago euskaraz, azken aldi honetan. Horre egon da prozesu bat, hasiera batean euskaraz ez nahikien ez, gaztelaneaz idazten nuen, eta gero euskara ikasten nuen neurrean. Aldatu duzu. Hausartu nintzen lehenengo eta... Ze hausarta. Hausarta izan nintzen bai. Euskaldun berria zaitugu orduan. Bai, hori komentatzen dugu askotan lagun artean, noiz arte gara euskaldun berriak, baina txikitan ez nuen euskaraz egiten. Orduan hasi nintzen, ezagita malau. Mabosturterekin mingaina askatzen, euskaraz atrebitzen, hausartzen. Eta gero nire hausardiak eraman nau, liburuak idaztera nio. Orduan, hor. Ze bilaka era. Bai, eta ez bakarrik horretan, baina horretan, bai, baita. Nire txatza gari. Nor zaitu guzu, aurkezu zaitez? Pues ni Iñaki nahi, Artazua garra. Eta, bueno, han bizi naiz. Nire guztokoa gainera, Alma de Pueblo izaten dut. Izatez Artaxo arrazara orduan? Ez, jaiotzez, jaio nintzen Donosti. Ara? Nire aita angoazen, eta txikitati ja bi urtekin joan ginen Artaxoara. Eta angeratu, noiz behinka joaten ginen Donostira, baina bihotzean eramaten dut Donosti, baina berez Artaxoa naiz. Eta irakaslea naiz, obidez, baina tokatu zait zinegotxia izatea, sartzen zara obidatan eta azkenean tokatzen zaizu sartzea udalean eta hor nabilu. Hori bai dela ausardia. Baita ere. Hori da ordua sartzea eta bueno. Eta ze arlotako zinegotzia, ze arlota zarduratzen zara? Bi arlo. Batez ere, osea, nire arduraz. Komunikazioa arloa eta turismo. Komunikazioa arloan, eramaten ditut, web horria, Facebook e Instagram. Community manager bat zaitu gorduan. Ba, urti gabiltza. Ba, gaur guzti horretaz eta askoz gehiago hitz egiteko tartea izango duzu hemen, aske uzten dizuegu nahi duzuen gaietaz hitz egiteko. Eta hori bai, helburua solasaldi atsegin bat izatea, zuek ongi pasatzea, eta ni banoa, eta gero itzuliko naiz, ea zer moduzu azten ikustera. Ongi, presta orduan? Ongi. Osongi, gero arte. Gabe. Ana. Iruña edo Andoain, edo biak. 45. Liburu egile saltzaile. Berria. Euskaraz hitz egiten dutenekin, normalean, bai. Lagunekin eta lankidekin ere bai. Jende guztiarekin. Zukaz.
Hitz egin, bai, hitz egitea baldin bada erabiltzea hitza, ba, pentsatzen dut baietz. Zaila. Posiblea bai. Iriak idai dut, a ber, zu zertaz dijoa zure idatzitako liburua? Nire liburuak? Ba, denetarik pixka bat dago. Ze, bueno, badaukat novela bat, eta gero aurrentzako liburuak, eta poesia liburuak. Orduan, poesia hasi nintzen gaztelaniaz egiten, ja, txikitatik. Orduan, gaztelaniaz ateratzen zait poesia gehiago gaztelaniaz. Baina gero narrazioan, erabaki nuenean euskeraz egitea, novela batekin hasi nintzen. Eta novela erabaki nuen, ze egingo dut gaztelaniaz, euskeraz eta euskaraz egitera animatu nintzen, eta gero etorri ziren aurren liburuak, eta novela da errealista. Ez da novela beltza, novela historika... Ez da generokoa, da novela errealista bat, gaina, bueno, idatzi nuenean krisia ja nahiko edatua zegoen, osea, ja instalatuta zegoen, eta orduan pixka bat, ez da krisiari buruz, baina bai agertzen da krisia fondo bezala, eta dependentzietaz, eta... Ondoriak nabaritzen dira, ez? Agertzen dira... Bai, novela horretan ikusten da... Personaien bizitzan, ez? Hori da. Eta gero besteak, pues... aurrentzako liburuetan lantzen ditut, pues, aurrek dituzten arazoak. Pues, adibidez, bat daukat marimutil batena, eta orduan da neska bat, pues, hori, ba, ez da nahi identifikatzen neskatuen rolekin. Vale. Gero beste bat daukat aur bat gurasoak beti eztabaidatzen daudela. Eta... Durangoko azokan agertzen dira zure liburuak. Bai, Ustra, oso importantea zara zu. Bueno, importantea baino gehi, osea, ez dakit, azkenean hemen mundu txikia gera eta ezagutzen dugu elkar guztiak, ez? Guztiak. Eta orduan, arrexa da Durango nik uste bai. Duela hiru hilabete, hola hilabete, etorri zen hartazo gara... Novela historika idazten duena. Toti. Toti Martínez Lezea. Eta? Boa, zelako moto. Boa, azten da itxeiten eta, bueno, jendea geratu zen oso posik, lusatu zen mintzaldia eta jendea ez zen altzatzen, eta oso ongi egon zen, eh? Artasoa? Bai, bai, interesgarria, oso, gainera, bai. Zuri gustatzen zaizu irakurtzea ere, bai? Bai, baten bat, haiena, beraena irakurri dut, eh? Bai, gero paritu dio eta... nire Andreari ere bai, eta bueno, bai. Gustokoa du. Novela historika bai, gustatzen zai, eta novela beltza ere bai. Tu historia, zu historiaz asko jakingo duzu. Ez. A ber, zerbait irakurri dut, bueno, hartazoan, Jimeno Jurio, liburuen bat irakurri dut, ez, zagutzeko zure herria, pixka bat gehiago, baina gero ez, gero irakurtzen du lanerako, edo, bueno, adibidez, jakiteko, ni soziologia ikasi nuen ere bai, sortaz. Baina zu irakaslea zara. Bai, irakaslea. Zeren... Ekonomia ikasi nuen, eta, bueno, irakurtzen duzu, ematen dut gisa baliabidea, bueno, aberazteko zure, ez? Zure adibideak, edo historiak, edo, ez? Eta lanean euskara erabiltzen duzu? Egon nintzen 5 urte euskara adarrean, baina gero ja erderaz lerrora pasatu nintzen, zen bizi nahi dut herrian, ez? Orduan, azken herrian euskaraz ematen egon nintzen altzatun, baina jo, 80 kilometrotara dago eta, bueno, pasatu nintzen erderaz lerrora. Eta nahi zenuelako herrian gelditu, eta horrez dago aukerarik euskaraz irakasteko. Azpaldian ikusi nun oso pelikula ona, amaitu zen pelikula eta ni geratu nintzen hor eserita, eta Un lugar en el mundo izenburua zen, ez da egit, igual ikusi duzun edo ez. Oso ezaguna egiten zaitu titula? Bai, argentinarra da, eta bueno, gitarua garaian, unibertsitateko irakaslea, por patas joan zen Patagoniara, eta, bueno, hazi zen antolatzen zelaiko langileak, nekazaritzako langileak, aberatzaren kontra. Eta, bueno, azkenean
pues guda hori galdu zuen, ez? Eta azken estenan bere semea esaten dio, eta zuz egiten duzu hemen, ez da zure guda. Eta bera, erantzuten dio bere semeari, pues hau da nire munduko tokia edo esparrua, ez? Eta ni nire buruari ezan nion, jo, zein da nire munduko tokia, ez? Eta oso argi izan nun. Eta ez nun oraindik lanik, eta erabaki nun hemen Nafarroan geratzea, eta bueno, irakaslea hasi nintzen lan egiten, eta bueno, hemen oposaketak atera nun, bakitxo. Pinari gabe. Iñaki. Artasoa. 53. Bigarren hezkuntzako maisua. Berria. Egunero nire alabakin, eta gero, bueno, lanbidean, pues, beste norbaitekin noski hitz egiten batu euskeraz. Jo, guztiekin. Ukaz. Ez. Ez, oso gutxi hitz egiten dugu euskeraz, herrian. Eta orduan, pelikula horrek horren besteko garrantzia izan zuen, osea, zuk pelikula hori ikusi, eske askotan pentsatzen dut historia batek ze garrantzia izan dezaken persona batengan. Eske niretzat izan zen, ni zerbait baten bila nenbilen eta jaso nun mezua proposena une egokian, ez? Behar zen un momentuan. Bai. Eske batzutan hori. Eta argitu nintzen la de Dios. Bai. Osa, barrutik neraman sentimendu hori, baina joan, atera nintzen, pues hori, ba, euskara ikasteko eta hori, ez? Eta gainera, pues begira, Elizondon, Tuteran, Altzatzun, Leitzan, ibili naiz lan egiten, orduan, pues geratzen nintzen Iruñan bizitzen, ez? Errazago, izaten nun. Orduan, une horretan, alako mezua jaso eta ongi bideratua. Bai. Ni nire lekua uste dut aurkitu dudana Iruñan. Zer ni andoindarra naiz, onera etorri nintzen ikastera, baino, bueno, kasetaritza ikasi nuen, eta ez naiz kasetaria. Hemen, Iruñan? Bai, Opusen. Bai. Eta, bueno, orduan nik karrera hori hautatu nuen, niri idaztea gustatzen zitzaidalako, eta hori zen, karreren artean gertuena zegoen idaztetik. Orduan, bueno, pues horregatik. Osea, ez neukan oso garbitzeregin eta kasetaritza oso gutxi praktikatu nuen. Egon nintzen praktiketan eta horrela, baina gero ja sortu zen hori liburu saltzaile izateko aukera probatu nuen eta oso gustora. Eta ni ikastetxeetara joaten naiz liburuak saltzera. Baina eta joaten naiz de ereduetara. Oso karrera politika izan didate dela, bai. Aukera gutxi. Bai, momentu horretan gainera izan zen justo krisi honen aurreko krisia, eta hortan, bueno, oraindik interneta ez zegoen, gero internetak ireki ditu bate asko, kasetari askorentzat, ez, bueno, komunikazioak izan du, ba, estanda bezalako bat, osea, eta lanbide asko sortu dira, horren inguruan, baina ni justo karrera bukatutakoan, astapenak ziren, eta pixka galduta nengoen eta egin dituen ere gauzatxo batzuk, baina azkenean, esan nuen, bueno, bitartean ez dakit igual, eta hasi nintzen hori elkarren, lanean, eta hor. Eta oso gustora, eta lanagatik bakarrik ez, baita ere Nafarroara bidali nindutelako lanera, eta Nafarroa piloa gustatu zitzaidan. Bai. Hori egia da zen, Gipuzkoa bezala, osea, Gipuzkoa maite dut, baina herrietara hasi nintzen joaten lanagatik, eta ikusi nuen ze handia zen Nafarroa, ze paisaiak, ze Gipuzkoan gaude guztiok hor, leku txiki batean, jende pilo bat. Zaten digute naturaltasun gehiago izaten dugu. Eta gero, nortasuna ere, bueno, igual orokortzea. Edo lotxa gutxiago, ez dakit ez. Bai. Jo, eta gainera, begira, zuri tokatu zaizu, osea, kasetaritzako larri, osea, krisi larria, ez? Bai, izan zen. Zagertu egin dira egunkariak, aldizkariak,
Eta guain, bakarrik online, dana online, ez? Hartzen bai, dugu. Momentu horretan izan zen aldaketa momentua, eta gainera krisi ekonomiko garai bat izan zen, orduan, izan zen 1986an. Eta blog irekitzea, ez zaitzu... Bloga badaukat. Interesatzen, abai. Bai, baino nirea, nire bai. Poesia daukat hor. Osa, blogger ez zara, ez? Blogger egitako da. Nik bloga daukat armairu bat bezala, osa, hor jartzen ditut gauza batzuk, eta hor daude. Eta hor don horbaiteke esaten badit. Eta zu irakur dezaket zure testoren bat, eta bai, bilatu nire bloga, eta... Bai, jo, pues adibidez, ni gomendio batzuk ematen dizkiet ikaslei, ze guain egiten dutena, noski gero geratzen da interneten, bai, ez dago olbido hori, ez? Hori da. Orduan, guain, enterpresa batean, begiratzen dute atzeko, edo guain dela bos, lau, amar urteko Facebookeko argazkiak, eta noski, pues igual, alako irudia egiteko, ez? Eta asko erabiltzen ari dira, asko. Orduan, kontuz, esaten diegu, ibiltzeko gauza horiekin, zer, ostra. Ondartza. Denetarik. Ez. Txaloa. Pila bat. Marin mutil handi baten bluesa. Eta oso gomendagarria. Oso ona. Azken filmat, ni Tonia. Euskeratu dizut. Kirola ez, baino dantza egiten dut, eta iaia kirola, kiroltza tarda daiteke hori. Bai, baino ez naiz obsesionatu bat bidaiekin. Azken bidaia Burdeosera. Begira, ni adibidez poesia blog bat izatearekin ez dut inoiz arazorik izan. Inoiz ez da inor sartu nerekin, oza, gauza itxusiak esateko, edo ez de trolik izan. Igual nire lagunen batzuk izan dituzte arazoak, bere iritzea jarri eta jasotza dituzelako erasoak, eta nik ez dut alako esperientzia txarrik izan. Baina bai kontu handiz ibili behar da. Ze oso, ez dakit, agerian zaude edo oso bai. Eta nire kasuan uste dudalako poesiari diotelako errespetua, eta igual esateute, igual ez dut ondo ulertu edo, eta orduan jendeaz da nirekin sartzen. Bai. Baina igual beste gauza batzuk argitaratzeko ez dakit erabiliko nuken. Euska bat, iruditzen zait gogorra, horre agotea, ez? Horrain... Nik uste dut, gure adineko jendea, ez gaude ohitua gauza horietara, eta irekitzea eta erakustea hainbeste gauzak ez dakite molestagarria iruditzen zaigu, ez? Ostra, ni izaten dut bakarrik gero maniatzeko udaletzeko Facebookeka. Osa, ezke bestela ni frogatan igual sartu behar notiziaren bat eta PDF tratatu edo nola geratu ni sartzen dut nirean, ez? Guten dut nola geratzen den, eta gero ongi iruditzen bazait, sartzen dut udaletzekoan, ez? Bestela ez, nik ez nago preso gauza horietarako, iruditzen zait, kontuz ibili behar. Gaur egun erabiltzen da, eta horrekin jokatu behar duzu, baino jakin da zer den eta pixkat erabiltzen jakin behar da. Ze bestela, ni batzutan ikusten dut hori nola ibiltzen dian gazteak, eta baina, bueno, haiek egiten ikasiko dute, ez? Igual gero ikusiko da ze ondoriok dituen. Hori lanekoa, jo, iruditzen zara, bai, batean ikertzen dizute zure iragana, eta... Karo, eske, erakusten dizu, erda, atzeko partea ere bai, eh? Eta, guain, liburutan gero eta gehiago saltzen ari da e-book. Bueno, ez hain beste. Uste zena, baino gutxiago. Osea, hasiera batean beldurra handiak zeuden, adibidez musikarekin. Gau, musika CD-a, ja, iaia desagertu da. Osea, jendea guztia ez bada nostalgiko bat. Edo ni, kotxean CD-ze aparatua dudala, eta orduan CD-ak sartu behar ditut, baina bestela jendea ibiltzena mugikorrarekin, eta bat. Eta aldaketa hori oso erreza egiten zen, baino liburua jendea ohituta dago,
liburu bat izate. Eta ez da aldaketa hori eman. Agian denborarekin, generazio no, berriek igual egingo dute. Baina, klaro, musika entzuten duzu eta airean dago, eta bueno, aparatu batetik edo bestetik entzutea, baina liburuak berak badu, ez dakit, bere formatua edo emate dizu irakurtzeko modu bat. Esaten dute, klaro, liburua hartzen duzu eta badakizu non zauden, zenbat falta zaizun bukaerara iristeko, gutxe gora bera kapituluak ikusten dituzu, ez dakit, emate dizu ba, orden bat. Kokapena. Bai, hori da, kokapena, eta ohituta gaude horrela. Orduan, hartzen duzunean bestea, pues, galduta zaude, osea, bai, ikusten dituzu zenbat ze orrialdean zauden, baina, bueno, beste esperientzia ezberdin bada. Eta igual denborarekin esperientzia hori geldituko da, baina momentuz... Ez que Alemanian hasi da, irakaskuntzan hasi da hori egiten, eta batez ere tamien unitatean, ez? Bai. Eta noski merkeago, ateratzen zaie, eta azten bazara pentsatzen, bueno, merkeago... pues, zuen, merkeago, esaten dute dela, ez dakit. Hori ez, aparagailuak amortizatzeko, ez dakit zenbat liburu irakurri behar dituz. Vale. Osa ez sartuta izan, irakurri, ze, klaro, horre ukitzea milioi bat liburu ez badituzu irakurtzen. Klara. No. Klaro, eta pentsatzekoa, Alemaniako gauzak edo estatu batetako gauzak, iritziko zagula, ez? Orduan, ez dakit, askotan ez, ez da alako bai. Automatikoki sartzen dira, baina, ez? Baina iristen bada, ez du zertan izan behar merkeago delako. Iritsiko da, pues, igual batzuk indarra egingo dutelako gu erabiltzeko. Ez, eta ni esan nahi dut, ugu jarraitzen ditugu liburokin, eh? Osa, bai. Gero ikastetxetan, ez? Ikastetxetan bai, sartzen nahi dela. Bai, dana liburuak, bueno, edo batzutan apunteak, baina bai. Ez que nik uste dut ez dala berdina ezagutza liburua edo ikasteko liburuak edo, ez? Hor ja, irekitzen. Guain hasi da, sartzen, lehenengo hezkuntzan hasi da sartzen tablet eta digital edukinak, ez? Bai. Baina, bueno, edatu behar, ez? Baina, bai, denborarekin, bai. Pues, ez dakit, denbora pasala, pues, bai. Igual iritziko da, ez? Bai. Mendia. Fol batez ere, eta, bueno, guain musika bere behar, gustatzen zain. Ez, saiatu bai, baina lortu ez. Bai asko. La Confusión Nacional. Ignacio de Loyola, Artasoan egindakoa. Bai, futbola asko jolastu dut. Eta guain hasi nahi izpadelekin. Asko. Familiakin mediterranera. Nik hori ikusten dut igual, bai, hor errezago ikusten dut eta ematen ari da aldaketa. Baina gero novela bat edo fikzioa bera, osea, beste historio bat da. Osea, nik uste dut, igual liburu batzuk bai joango direla bide horretatik gehiago, pues hori internet, ez dakiz zer, eta ez bakarrik hitzak, osea, pues bideo bat ikusi, bai. Ez dakiz zer egin, baina gero betiko ipuina tal hori ez dakit nik. Pelikulak bezala, pelikulak hasi ziren hiru dimentsiotan egiten ez dakiz zer, baina gero gustatzen zaigu betiko pelikula. Vale. Hor pantalla batean, vale. Eta nik uste dut etorri behar zarela Artazoara. Ah, bai. Bai, ongi ezagutu, ongi dastatu eta une bizikiak. Zu gainera turismo zinegotzi bai, zara, bai, bai. Ea, iradukizun bat sortzen zaizu, eta ez dakit, igual noberalen bat, igual idazten duzu pues bai. gure herriari buruz, ez? Bai. Osagai asko izate ditu, eh? Ze historia... Bai. Ze motatako historia gertatu dira? Bueno, pues aintzinean, bueno, antzesten ditugu, ez? Erdiaroko festetan, eta nahiko ongi ateraz omen zaigu, zer jendea joaten da ikustera, eta hori ez. Eta orain berritu egin dugu, eta oso berri honen jaso dugu, ze alako lehiaketa bat, gidoi lehiaketa bat atera genuen, eta bos aurkeztu ziren, eta bos horietatik bat herrikoa zen, bueno, bi herrikoa ziren,
eta bat irabazlea herrikoa da. Emeritzi urtekoa. Oso gaztea. Eta noski bakizu leku guztietan ibiltzen gara oso gaizki pasatzeko edo konektatzeko jende gaztearekin, ez? Orduan halako ikasgai pendiente izaten dugu eta ja honekin pentsatzen dugu lortu pixka bat izan dugula, eh? Osta, engantzatzea bai, jende gaztea. Bera izan da gidoi itzale, baino zuzendaria ere. Ordun ekartzen ditu aktoreak eta bar, eta noski bere inguruneko aktoreak oso gaztea dira. Ordun pasatzeko erreleboa da honena, ez? Bai. Eta oso konten gaude, nahiko larri ibiltzen ginen, jo, pos, ja, 20 urte pasa ondoren, pos, ja, jo, pos, beti aktore berbera, jende berbera, eta ki, pos, ja, pixka bat erreta amaitzen zara, ez da, bueno, pos, peskatzen zara, a ber, etorriko baten bat, pos, bai, iritsi da, eta begira, eta konfiantza osoz, laguntza osoz, ja hartu du oso ongi, oso arrakastatxua izan da, orduan, buah. Nik ikusi nahi du, eta xoako arrezkia. Klaro, bai. Hortaz pilo bat entzun da. Eta begira, oain gabiltza, ba, promozionatzen El Camino de Caravaca, ez? Bueno, eta hortik bildu ginen, ba, bultzatzeko eta hori, eta atera zen musikal bat. Egingo dugu musikal bat, eta gidoia egin du gazte horrek, gero musika eta hori, eta pasaden larun batean, antzestu zen, eta abestu zen, eta bueno, enparantza zen, biendez beterik, oso ongi atera da, Nafarroko gobernuaren landarte programan sarturik zegoen. Ah, bai. Ba, herri txikienetan, bai, pues bori, ba, bultzatzeko, pues el arte eta hori, eta kultura oso oso ideiona da. Eta, bueno, pues hor gabiltza. Eta orain, izan da bakarrik laburmen bat, ez? Orduan, datorren urterako, pues ibili behar ja bigarren zatia edo osatzeko ja plan horrekin. Uf, auskalo, ez dakiten nuke jakingo esaten. Hainbesterako, ez da izan, ez. Humorea. Lehenago jeiki, ez ari gustatzen oso goiz jeikitzea, eta igual egun batean oso goiz jeiki eta ikusi benetan, egun sentian zer da. Edo zein, nik uste dut, ba, izan daiteke Donostia, Donostian dagolako maite dudan jendea, baina izan daiteke beste edo zein herri. Maite dudan jendea baldin badago eta bestela maiteko nuke, denbora batean, igarota. Nire herritik, familiko norbait, erretzea. Zaila, ze baktekin ezin naiz gelditu, ez dakit esaten. Orduan zera aholkatzen didazu, joatea edo zein egunetan edo egun berezi batean zerbait. Noski, arresia ikusi bai, eta bai, beste bai, zerbait. Bai, bai. Eske joaten bazara egun berezietan, pues jendea ikusiko dut, ez? Edo? Bai, eta gainera biziko zara edo nabarituko duzu el pulso, benetako pulsoa, ez? Ez adibidez, orain festetan edo gero ospatzen dugu azaroaren bukaeran, ze goiko partean zerkoaren patroia zen San Saturnino, Iruñan bezala, ez? Berdina. Bai. Ordun egiten da laisterka bat, laien lasterketa. Behin edo behin igual ikusi duzu igual garezen, baino gure herrian ere bai egiten da, baino bestelakoa da. Ze egiten da? Korrika, osea lasterketa da, korrika egiten, baino aldapaz gora eta arrisko kale batetik. Eta oso txaila da, zer
las puntas, laien puntak sartzen dira, bai sartzen dira harrien artean. Eta oso txaila da mantenitzea eta korrika eta mutea. Eta bueno, pues jendetsu joaten da ikustera eta. Bueno, pues apuntatuko dut. Ni hoiek, ez? Bai, bai. Politia da, politia. Bueno, guretzat, pues, ez dakit, une emozionalki, une potentia dira, ez? Ni horitzen naiz, ama lau urtekin edo, ni etorri nintzen, egunero, etorri nintzen, adedo, etorri nintzen, hartasoatik ona ikustera el encierro, ez? Eta behin, pues, geratu ziren bidiz ezen, azte induziren la de dios, eta, bueno, nire ondoan zegoen andaluziar batek komentatu zidan pasatzean, bi minutu, edo minutu zen, ez? Enzierroa. Hau da enzierroa, oiker roio. Eta nire estat izan zen, ostra, pues, jode, potente, no? Oso intenso, eta, larria, eta beraren irudia, pues, ez dakit, pues, pobrea. Bera izan nahizun, pues, ordu erdi bat ikustea zezena, baina oituta daude gauza dietara, eta gu ez, gu korrika egiten, jo, emozionantea eta hori, ez? Beste modu batez ikusten dugu gauza horiek, ez? Gustatu ala ez, ba, ez dakit, bera ez ikustea hor zer dagoen, edo ez dakit. Ni ez nahiz oso entzierro zalea, eh? Ez, entzierroa ere ez. Anda, baya, baya, pues... Ni saku berean sartzen du guztia. Bai, pues, Nafarroan... Ja, bai, bai, bai. Bai, pasaden egonean oso grazia eman zidan. Aire, aunque sea kalinti, salga del culo un fraile. Bai, bueno, iztripu baten ondorioz, bai, izan alako zirrara izan nun. Lantegi txiki bat. Ba, goiko partea, zerkoa, arreziak. Gero, ibili kaleetatik, galdu, politia da oso. Bizitzeko, ez, erabaki dut nirean. Eta geratuko nahi zer. Hauain, iristen zaigu festa. Eta elkartzen gara enparantzan, herri osoa, eta kuadria-eskuadria banatuta izate ditugu alako esparru bat. Eta hor eramaten dugu gero bokatak izateko, ez? Pues, bokata hori da niretzat, buah, hosti. Gero urtean zehar oroitzen naiz eta amesten dut bokata horiekin. Nirea? Bai. Gustatzen zai jatea, la de dios. Salvadorren eriotza abesti hori guztaz ezai asko, orduan, ez daki, alako irudi politia dute, beharen. Nire herrian ere, ni andoain darra naiz, eta andoainan egiten zen soka muturra. Bai. Soka muturra, bai, muturrean jartzen zioten. Bueno, bakila, bai, eta horri biltzen ziren, baia batzu jarri, eta baina baiak, ba, kolpe bat eman eta lurrean zeuden momentu batean. Eta hori egia ez dira egiten. Eta auzo batean ere egiten zen oilar batekin ez dakize basakeri bat ere bai, eta hori ere kendu dute. Kendu dute. Eta nik uste duten borarekin, baina, bueno, naiz gai polemikoetan sartuko. Entzerrioarena, ni baitut lagun asko direnak zezenketen aurkakoak, eta baino entzierroa sakratua da. Osea, entzierroa da oso nafartarra eta herrikoa, eta... Baina ni, netzako... Ez duzu meritorik ikusten, ez? Meritoa ikusten dut, baina, klaro, hor animalien historia. Basakeria ikusten duzu. Piska, bai, bai. Osa, ulertzen dut, eh? Baina, bueno, ni ez nahi. Neri kenduko balituzkete? Penaturik ez? Ez. Lehen jaikitzen nintzen, eh? Eta endoainen bizi nintzenean ere, telebista jartzen genuen sortzietan, eta baina guain ja... Pues, oaindik gure herrietan... Artasuan egiten da? Bai, entzierroak, bai, eta gero enparantzan ateratzen dira, pues hori errekortea egiteko eta hori eta...
hori gustatzen zaio. Eta hori zuri tokatzen zaizu zure lanean hor antolaketa horretan? Ez. Ni ez nago jaietan. Jaietan ez. Ez. Eta, bueno, niri ez zaio bat ere gustatzen, biguntzak eta hori, baina bueno. Baina ikusten dut, ba, antolatzeko festak edo jaiak, pues, behar jarri behar da. Eta gainera, onartua dago jendean artean, ez? Eta erakartzen du, osea, etxetik ateratzen dira ikusteko eta bueno. Gure herriko errealitatea hori da, pues, bueno, pues, gustatzen bat zaio. Bai, hombre, gauzak aldatzen joaten dira, jende aldatzen joaten ba, dira. Ba, adibidez, Tafallako udalak egiten duena da, korridaren bitartean antolatzen du enparantzan adibidez animazio ekintzak. Ja. Eta gero eta jende gehiago. Ja, claro, joaten ari da. Eta gainera ikusten ari da merkeago ateratzen dela, eh? Baina hori noski korridak, eh? Korridak. Ja. Bai, claro, bai, alternatibak eman behar dira. Eta baino, jendea... baino esan behar, eh? Hartzen baduzu zenbait jende joaten da ikustera eta zenbat kostatzen du, eta igual da ikuskizunari merkeena, eh? Merkeena. Orduko merkeena da, eh? Hori zezenketa? Ez, biguntzak, eh? Biguntzak. Vale, vale. Osa, behiak. Ja. Kaletatik ibiltzen dira, eta gero enparantzan, eta hori. Ez, gero hiltzea hori oso... Hori garestia da. Joder, boa. Eta gainera estatuan, boa. Bueno, bikote, zer moduz joan da elkarrizketa? Ongi, nire ustez oso ongi. Egi esan gai pila bat jorratu ba, dituzue. Gainera, ja, erdi konprometitua dago, idazteko novela bat. Bueno, hartazoari buruz. Lehenengo bitxita. Egi esan ze ondo saldu diguzun, ez da? Eta zenbat ikasi dugun hartazoaren inguruan. Ni bueno, nero ni ere hemendik atera eta bisitatxo bat egitera bai. Jotekotan naiz, eh? Bai. Aste buruan, Ba, apuntatuta agendan. Etorri zinen, beste une batean, bos, orain une honetara, etorri behar. Orain jaietan ezagutuko dut hartaxoa. Estiraletik aurrera. Argi geratu da baita ere, biok liburu zaleak zaretela, irakurtzeko zaletasun handia duzuela, eta hori eman komunean zenuten baita ere. Zuek esperientzi aberasgarria dela esango zenukete orduan aurrez ezagutzen ez duzuen batekin hemen ezagutu, elkarra aurkeztu eta ongi moldatu zarete. Bai, buruz irekia gara, ez? Bai, eta gainera ez duzun, zautzen ez duzun norbaitekin hitz egitean sortzen dira gai batzuk espero ez dituzunak, elkarrizketan sortu doazenak. Bai, beti zerbait kaletatik garagardo batzuekin. Kasina. Bai, ez da jaki izjarioa baduzuzuk. Eta Ana zure primeran moldatu zara, beste behin ere xaloan. Ba, hementxe amaituko dugu gaurko saioa, mila esker berriro ere Euskal Zitira etortzeagatik eta zuen aportazio hori egiteagatik. Eta vale. Bueno, ba beste bat arte. Eta ongi pasa hartaxoako jaiak. Bai, saiatuko gara. Eskerrik asko kafetxoagatik. Ba, hauxe izan da guztia gaurkoz eta agur esan beharrean gaude. Iñaki eta Anaren elkarrizketarekin guk adina disfrutatu duzuelakoan, ongi izan eta hurrengo saiora arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.